kontuei begira, bizi dugun krisi energetikoari aurre egiteko do partida berezi bat ezartzearena, ez? Ulertzen dugu GLL-a jasotzeko, gizarte larrialdi laguntza jasotzeko baldintza betetzen dituztenen gain badaudela familiak edo norbanakoak, aurten zoritxarrez pentsatu beharko dutenak edo berogailua piztu edo ez? Orduan iruditzen zitzaigun oso momentu berezi honetan irtenbidea emateko behar hauei partida bat adostearena. Baina udal gobernuak ez du onartu proposamena bere. Nola ulertu dezakegu ez, nolabait beraien soldatak berriz ere igo dituztenek edo Gabonetako argietan berriz ere gehiago gastatuko dugunean, nola energia krisiari aurre egiteko diru laguntzak ez onartzea, ez? 2022ko gizarte larrialdi laguntzatarako ere proposatu ziren udal irizpidetan edo hor Jaurlaritzako aholku bat edo eman zien herriei, nolabait alokairu eta energia gastuen diru laguntza hori gehitzea, ikusita zegoeratan genden, eta gu ere nolabait eskaera horrekin bat egin genuen, baina udal gobernuak ez zuen onartu, ez? Orduan, aipatutako guzti hauengatik edo, EH Bildu 2023ko aurrekontu proposamenari ezezkoa eman dio.